Begira, itxaropentzu izateko motibo txikioa badago. Gogoan daukat, misericordiaren aldera dagoen ate horretan iritsi zirela Newcastle eta Parmaren kontrako golak, esate baterako. Ea, orain honetan ere, misericordiaren aldean dagoen ate horrek suerte ematen dion Atletiki. Dena beharko dute, baita Begoñako amaren laguntza ere, beste hainbatetan komentatu bezala, Atletikek dena beharko du gaurko partidu garrantzitsu hau aurrera ateratzeko. Andoni Ima, Joseba Etxeberriaren bila, baloia kanpora bidali du Kobias Mili. La Cruzek egingo du alboko sakea, itxutu gabe, badirudi hori izan dela entrenatzaileak emandako aholkua. Falta adierazi du orain, epaile hungariarrak, Wagner jauna. Alboko sakea du, hori egindu orain bigarren keinu bat. Alboko sakea, luze egiteko aukeran izango dira zurigorriak. Urtaizen bila, luze egingo du La Cruzek, hori adierazi dio Etxeberriari. Eta orain korner berri bat, lehen zatian Atletik jaurti ditu hainbat, sei oker espanago, hau beste bat. Horda Julen Guerrero, partidu hasieran korner jaurtiketetan min asko egin dio, zibiliziri Atletik. Horain baloia ederki bidali du kanpora dida bat. Guerrero, gozondo barura, kurpin ederra eman dio baloiari, baina zuzenean kanpora joan da. Zerbantzatzeko baloi oso zaila da. Hori, Atletikan galeko jokalari batek iti behar duela kota, ordena batera zauden. Baloi arrezkutua bai, baina oso zaila da. Julen Guerrero, zuen pantailetan eta bien bitartean didabak egin duzakea. Alkorta, Larrazabal. Urtaizen bila, abantaila izan du didabak. Garbi hasi dira, eh? Lehenengo baloi hartu dutena, lehenengo baloi ogora bota dutena, eh? Hor garbi ikusten da, adagaletan, konpondu dutela zerbait, eta antenatzea nahi duena egiten hasi dira jokalari. Falta, lasaitasuna eskatu du epaileak, La Cruz joan da aperuntz, eta lurrean min hartuta, Mikhail Asbetia. Hor jokaldia. Zaletuak azterre, eta Asbetia zutitu da jadanik. Ez du gauza hundirik. Ez du izan behar, gauza hundirik. La Cruzek ez dio, gauza hundirik egin. Operak zerbait oposua baterakoan, apoiatzeakoan zerbait ezatu zaio, baina ez dela bolterik. Ez jaikiko dela eta... Horain txabiatu da Masai Emailea aurkitik beste puntaraino eta ara iritsi orduko nik uste mina joan ere ingo zaigola. Bai, bai, ja joan zaigola. Urtzai. Olbat behar du Atletikek. Eta ez genuke azken bost hamar minututan larri-larri ikusi nahi talde zurigorria. Mutjiri. Akaratze. Falta Atletiken alde. Eta Luis Fernandez epitzatu duen falta izan da hori. Biak berdin joan dira lako. Bizka bat bizkanan apresio gehiago eta jendeak izartu behar du, bizka bat animatu behar du. Arritpailaren inguruan apresio gehiago egin behar du, hori da, eh? Arraza baleko orain ezker hori. Joan egintza jo baloia espanti ezker hori. Alboko sakea, Georgiaren alde. Partidua utxean da, kanporak eta bat eta bi, Tbilisiko gizonen alde. Mutjiri, ezkerro, falta nabarmena egin diote, txartela ere eskatzen dute, baina jakina, gizon honek gure datuak oker ez badira, lehen zatian ikusi du bat, eta espainiak ongi neurtuko ditu txartela. Arrazabalek egindu du zakea. Era bat atzean zartuta, Tbilisiko Dinamo talde. Den denak atzean. Guaramatzek alden du oso seguru. Imaz, loratu. Joseba Etxeberria. Ezkerrok intentzio jaurti, baita Bitor Altizak ere! Oso ona Bitor Altizaren jaurtik eta hori bezain ona Guaramatze atezainaren erantzuna. Ekulak eskoa atera du, eh? Horre falta atera dunean, urrundu dunean berak, posibilia batzuen berak eskuak inartzeko, beste aukera bat eman dira atletini. Hor, nibila
bi erremate ondira lehenengo Julen Guerrerok egin duena, urrundu atzelariek, erobitxeroak izan. Justu-justuen ikutu du Guaramatze. Falta eta txartela, txartel horia eta nik uste... Bigarrena dela. Bai, jauna. Esan dugu, kontu zibili berrazuela gizton honek, eta handik bi minutura badoa kalera. Bigarren zatiko bosgarren minutuan beraz, gutxiri, kanpora, Athleticek gizton bat gehiago izango du hemendik aurrera. Bai, hor berak pentsatzen baloia irabaziko zuela, pitxor alkita oso ondo. Bere hankak ipiniz da pixka baloia babesteko eta falta horren bila joan ez. Eta gero, falta. Eta garbia, Bitor Alkiza baloia ez duikurtzen Bitor Alkiza gotzen du. Eta, karrera nola izan daba, bigarren txartel horia. Aurreko jokaldean gainera beste falta bat egin berria zuen gizon honek. Esperientzi falta, ba, frogatu du hor. Guerrerok luze, gol bat orain hona lizateke, baina... Ezin izan dute errematea behar bezala egin zuri gorriek. Bueno, ba, abantaila eder bat dute, 40 minutu jokatu diko ditu Athleticek, gizon bat gehiagoz, eta hori horrelako partidu batetan, abantaila haundia da, larra. Bai, haundia da. Eta gaina horrelako partiduetan. Ikusten da, Athletic beste Dinamo baino gehiago dela, eta behar duela pixka lazaitasun pixka bat, lazaitasun hori igual hori etorreko zaio. Lazaitasun hori igual etorreko zaio, ba, jokalari bat gehiago daudela, eta bat. Baina jakin behar du jokatzen, horrek ez nahizia partidu irabazita da honi. Jakin behar du jokatzen, pazientzia hundiak izokatu behar du, eta epailearen erabakiak ez, zerbitusia hundi izango dut. Alkiza. Akarrean jokaldi egin nahirik. Pase sakona, Joseba Etxeberriaren zat eta gola! Baliozko gola, 6. minutua! Zoragarria Alkizaren pasea, eta oso ona Joseba Etxeberriak emandako bukaera. Azten olako... Bigarren zatiaren hasiera Athletic taldearen za. Gizon bat gehiago du zelaian, eta orain ederki aprobetsatu du Athleticek aukera. Badoa talde erdia, lehenengoz Etxeberria Joseba soriontzera, eta orain Alkiza. Oso pase ona, eta bukera ona baita ere. Baina jokaldi izan da ona, Zelai erdian baloia hartu indarrez gainditu jokalariak, eta gero azkeneko momentuan pasea behar da neurriaz, eta norabide onarekin. Eta gero bukera, ondik eta hori. Hori behartzen Athleticek, hori Athleticek etorretzen dio, jokalari bekeiago duela. Haber pizkala zaitzen da gaina, partio polit bat egiten duten da zaletoi, ba, gozatzeko momentuak ematen dut. Oso maldan gora jarri da partidua, Georgiako gizonen zat, eta Pedro Mari Goikoetxea aldaketa bat egingo du orain Kurtzilaba entrenatzailea. Bai, Melkatze, 15 zemakiarekin irtengo da, eta kanpora doana, Asbetia, 18 zemaki duena. Beste alde batetik esan behar da, gol hori sartu eta berea da, Joseba Etxeberriak keinu berezi bat egin diola jende artean dagoen norbaiti gola eskaini. Bueno, ba, zaletuak orain pozez txoratzen, egia esan gauzak oso ongi jarri dira Athletic taldearen zaz, gogoratu, han Georgian zartutako golari ezker, eta gol horrek, imazek zartutako gol horrek duen balio bikoitzari ezker, une honetan Athletic zaikatua dagoela, baina minutu asko falta dira. Bat eta utxekoa ona da, baina partidua ez da bukatu, ez da gutxiagorik ere, larra. Partidua ez da bukatu, partidua oain hasiera pixka bat Athletic erentzako eta bat ez Dinamo erentzako. Haber Dinamo lehen erroa pixka eta aurrera zentzen da Athletic kontrara zera bineiteko posibila daukan, baina horratzean beti kontu hondi. Atzean kontu, behaiek oain Rafael Cortaren... Bueno, gora bera bat izan du hor Alkortak eta epaia beraren gara joan da. Esperientzia saldu behar du hor, Esperientzia saldu behar du, pixka bat berak, lasaitasun ekini behar du, eta hor ez du hor sartu behar gerra batean, Ea nolako erantzun ematen duen Tbilisiko Dinamok, gauzak oso maldan gora dituzte, jokalari bat gutxiago, kanporak eta momentuan eskatzen ari da publikoa. Bai, beste bat ez litzateke txarra, baina... Gauzak ebere horretan, nahiz eta pixka bat zufritu, bukaerarako ere firmatu daitezke, larra. Bai. Ezan duguna da, pixka bat atzeko ate hori, pero bere atzeko ate hori, bere atea utzean mantentzea da. Pixka lehena pixka berandu etorreko zen aukera hori etorri da gola egin dute, eta bai pixka bat jokatu markagailoakin, erlojoakin, eta behaiek bagutxi daudela, ba, pazientzia dut. Zelairatu berri den Mezkatze ezkerraldean kokatu da. Eta orain punta-puntan Jomeriki bakarri dugu 11 zenbakiaz.
Baina emaitzak ez du balio georgiarrentzat, zerbait asmatu beharko du Kurtaz Kurtsilaba entrenatzaile. Alkintza zelai erdia. Antolatzaile nagusi bezala izendatu du Fernandezek, argi dago. Alkintza. Ez du baloia behar bezala babestu. Homeriki. Ezkerro. Alkintza. Baloi ederra, Isma Urzaizentza. Idadak alden du, ezkerro eta makaratze. Eta bitura alkintza jokoan sartu denean, aleti beste itxura bat hartu du, ez? Bera dugu zelai erdiko gidaria. Kartel horiko jokaldian bera egonda, goleko jokpasean da jokaldian bera egonda, oain pasionetan ere bai. Entzendete, bera azaldu denean partiduan, aletik beste itxura bat hartu. Alboko sakea, Larrazabalek egingo du. Urzaizek ikutu du, eta azkenik Kobias Milik alden du. Gogoratu, gizon bat gutxiago duela, bigarren zatiko bosgarren minutu askeroztik, Tbilisiko Dinamo. Eta Athletic bat eta utz nagusi da, eta kanporak eta Zurigorrien alde dugu, Etxeberriak seigarren minutuan, bigarren zati honetan, gola sartu eta gero. Larrazabal. Minutu onak orain Zurigorrien za. Ima. Kobias Milik. Lezkatze bigarren zatian zelairatu berria hor da, eta Lakruze kalden dugu. Horda Lezkatze. Asbetiaren ordez hartu da zelaira, oso ezberdina Asbetiak etxean eginiko lana, orduan Cesarera bat nahasi zuen, eta gaur alderantziz ez du ia jokoan zartzeko aukerarik ere izan. Luis Fernandezek eta Kurtsilabak taldea zuzentzeko erabat modu edo era desberdina daukate. Zan behar da, Luis Fernandez eseri destela egiten eta Kurtsilaba aldiz neke zutitzen da. Txikitzulik bidali du baloia kanpora, ezinean ditugu georgiarrak eta hau izan daiteke albisterik onena Athletic entzat. Bai, hori da, eh? Partido osoan ere, lehenengo zatia osoan ere, azkeneko amarra moz bilituen azaldu dira, baina oso gutxitan hor ere, eh? Baloi gobea jokatu dituzte, eta zer bigarna azaldu, baina abesko utiliz hortu gabe, eta bain bagutxia okin, ondik eta batzalantza gehiago eta aukera sortzeko posibilitatea gutxiago. Alkortak zakonean Joseba Etxeberriaren zat, Idabak aldendu egin du. Gutsua. Falta, Walter Gutsuari eginiko. Betik egin behar duena da, azkeneko bolaratan egiten ari da, pixka prestatuta zaukatena, ez? Haze luzeak eta zakonak sartu, oaina joko aldatu egiten da, markagailua alde dago, besteak bagutsi okin daude, pixka joko aldatu egiten da, oin gehiago erabili behar du baloia. Homenik ikutu du, eta Imanol Etxeberria jabetu da baloia. Horda Etxeberria, azaldu da ba Imanol, taldeak egin behar zuenean. Ez ahaztu lehen zatiko hogeita maikagarren minutuan, ba, ia kanporak eta salbatu egin duela bera. Bai, bai. Salbatu, bene, gutxienez, jokaldi horretan oso zondo azaldu da, seguru, ziurri ditu gozak guztiak eta horrek konfian zaman dut taldeari, ez eta momentu horiek izan taldearen momentu kaskarri. Carlos García. Lurrean Julen Guerrero, epaileak ez du ezer berezirik ikusi, jokua jarraitzeko agindua eman du, orain abisu bat gutxuari, Guerrerori ere kontuz ibiltzeko, bien arteko tirabira bat izan da zelai erdian. Eta Didabak egindu jokoa Kobias Milirekin. Alboko sakea, Tbilisiko entzat. Kobias Milik. Lezkatzerekin egindu jokaldia. Zelai erdian ekin gatze, eta hemen da makaratze. Larrazabal. Santi Ezkerro. Abiadura joateko gogo. Baloi polita area barura. Kobias Milik abantaina izan du. Eta ongi alden du. Txaloak zuri gorri ez. Hor dago diferentzia, egaletatik jokatzea. Bai Joseba Etxeberriak eta bai Ezkerro oso oso zabalduta jokatu. Ezkat baloia eskatu. Azaldu baloia jokatzeko eta gero ikustu benima marketuta bat, bizka bere marketzaia eraman dut zileko atzeti dut honen jokalaria egin, baina zelaia asko zabalduta, ban gehiago nabaritu behar da ban gehiago. Hor duzu egelatze. Urzaizek ikutu,
aukera Guerrerorentzat, Langa gainetik kanpora. Keinu ona egin du ezkerrok. Atzelaria eraman egin du eta atzean zegoen Erne Julen Guerrero. Jokaldia ona. Hor ezkerrok oso ondo utzi ikusten dulako. Arraroa. Olako jokaldi batean Julen Guerrero gora botatzea, Atea ez asmatzen. Azerre Julen Guerrero bizi-bizian berriz eta alkortak zelai erdian alden du. Ordu erdi falta da kanporak eta bukatzeko, gauzak bideratu ditu Atletikek. Hori zen gogorrena, orain eutxi egin behar dute eta ahal izan ezkero beste kolen bat zartu. Txikitsuili eta Kobiasvili. Hori, trebea dago, horrekin kontu hondiak inibili behar da. Gainera gora doa orain, jakinen. Ondo, bitura atzita. Joseba Etxeberria. Poliki-poliki Atletikek izango ditu aukerak. Normaltzat hartu beharko dugu larra, minutuak aurrera joaten diren neurrian, zibilizikoek arriskuak hartzea eta gorut joatea, horren beharrean baita dugu. Bai, hori da, ez? Pixka bat hori ikusten ari dira behar Atleti nola jokatzen duen, nola ipini da. Eta minutuak aurrera joatzea, hoetzko bagoz minutu ordu erdia pasatzen denean, ja, nik usten eta aurrera ningu dutela. Zelai erdi inguru horretan ipiniko duatzeko lerroa, eta haber... Zelaia estutu edo mostuta zerbaik egin egiten posibilia badaukan hor Atletik aukera izan dudar eskatu Ezkerro Arrazabalek kanpoan ikutu du alboko zakea Georgiaren zein eta berriz txaloak Atletikeko gizonentzat eta atzetik orain Idaba Alkiza asko ari da azaltzen bigarren zati honetan Donostia. Alkorta. Carlos García. Urzai. Lasten jokatu behar du, pazintzia egin buelta berriro. Baudirik ez galdu. Joseba Etxeberria. Baloia azkatuz Guerrero, beraren zada pasea. Eta azken momentuan kanpora bidali du Makaratze, oso ona jokaldia. Horri, pixka bat hori da, lasaitasun handiak jokatu. Sakonean pasen duzu esatu berden motzean, zartu ikutu gehiago baloia. Movimento ona, bizkarra hartu. Atzelariak arrisko hundiz, nola irruntzen du ikustita. Barrura botaz baloia. Guerrero gerdiratu, baloia zutoinera jaun Andreok. Bigarren ez, zutoinean hortxe zen La Cruz. Azken erremate Alkizarena, momentu ona izan dago Atletik entzat, eta nolabait bigarren golarekin kanporak eta erabakitzeko posibilitatea hortzi izan dute. Bai, ala da. Aukera asko eukitzen nahi dira, Bai kornetan da bai faltatan, gehienak, jokaldi gehienak aukera dira. Eta hori aprobetsatu behar du berak, berriro ere, gaztutoin iramen eukitzen dugu, egeo bitxonen Alkizaren errematea, bueno, gauza kontu egitazte du, baina bola, zera zaio. Fakinte hundiak izokatu behar du, eta beti kontuan euki, gola ez du lartu behar, Bigo legin ezkiore behar egin bat eitu alin dute, esatena dago eta bat, daude da erabakitzea partidua lehen gailen, bat ez ere atzean zen dute. Behin eta berriz geinuak egiten Luis Fernandez, pixka bate partidua lasaitu egindu orain Imanol Etxeberria. Guerrero, Andoni Mazek jaurti, eta kornerera bidali du Guara Matze. Urrutitik jaurti du Imazek eta erantzun hona eman dio atezaina. Zenbat erreza balio hori ondo botatzea, gertatzen denena zelaia egutu du momentuan ondik eta biadura hundi hartu du eta balio arrestu txekin dio, gero atzelaia nola sartu nahi ikusuta eta ondo Andoni. Beste jaurtik eta bat Imazek orain honetan zuzenean gora. Margizon ez dugu zibiliziko Dinamo eta astu bigarren zatia hazi eta bere ala ikusi duela txartel gorria mutxirik bosgarren minutuan eta jarraian zeigarren goan Atletik gola zartu duela Altiza jokaldi ederragin eta Joseba Etxeberriak burutu du hori bat eta huts Atletik aurretik kanporak eta bideratua du momentuz talde zuri gorria Joseba Etxeberriak ezin izan du aziran ikutu jarraian bai abantaia kinatzek eta atzetik gelatzek alden dugu Omeriki eta Larrazabal
Imanol Etxeberriaren zat. Beste konfiantza batez ari da jakina Athletic taldea orain. Ez dago ezer ikusirik, ez? Oin dia lasaiago gola egin du. Badaki golakin nahikoa izango dula hautzea mantendu ezkeo eta pazientia ingoatik. Ni gustu dut, zuzen jokatzea ondo dagoela, ba, bueno, beraien joko hori delako. Ezkerro, indarrez baino, poliki, baloia kokatzera joan da, baina aztelariak ere hankazartu eta baloia aldendu egin. Eta pizkat joko hau gehiago. Nola dagoen partida ikusietan, nik uste dut, baloia erabiliz, oso zabal jokatu eta arrizko gehiago sortzen da. Larrazabalek bigarren zutoinera oso luze joan da. Eta ateko sakea izango da. Georgiaren alde. Guaramazek baloia kokatu eta Txibitidabak egingo du sake. Erlojoaren aurka jardun beharko dira georgiarrak. Oraindik asko falta da, baina momentuz kalean izango lirateke emaitza honek. Guerrero. Ezkerro. Alkiza eta Larrazaba. Alkiza. Ongi joan da Victor Alkiza. Berriz ere iskin egin. Galoak Alkizaren zat, baina jokaldiak ez du behar bezalako fruiturik izan. Txiki Zuili, Larrazabal eta Guerrero. Carlos García, Guerrero. Aloia lurrera. Eztu asmatu pasean Julenek. Carlos García. Alkiza. Larrazabal. Urzaizen bila eta baloi hori zutoni ondotik kanpora joan da. Oso ondo berriz Athletic taldea, ederki burutu dute jokaldia eta oso azerre Urzaiz berak egindako partiduak merezi zuen zariren bat. Bai, merezi du gaina oso partidua ona egiten. Ebatzen lehenengo zatia egin du oso ona, arrisko asko sortu. Ezen bat erreza horra atea asmatzea, eh? Atea asmatu ezko bat ezen ja orteon, eusteko eta gaina ondo ipinita. Egalean zegoen, bai, burutatu du, diaren gozutu nena bota du, baina benetan zaila da hortik gaino berri. Inatze, Imazek atzetik ikutu, eta falta. Hori adirazi du, epaile ungariarra, Laszlo Wagner jauna. Kartela azkatzen diote, bai, normala den bezala. Horretan ari daki Inatzek, batipate bere taldeak bitxartel hori eta gorri bat ikusita gero. Bai, normala eskatzea, atzen digan egin dago falta bat, jokaldi nahiko arrezkitzo zen. Hemen ikusten da, balea jokatzeko posibideek ez dugu, gelditu egiten du eta hori kartela da. Falta jaurtitzeko prez, Txiki Zuili, Gelatze baita ere. Azkeni jaurtik eta egin duena Txiki Zuili izan da, baina gaizki zuzenean kanpora. Poliki, poliki behaien bera atortzen nahi dira, eh? Zerako jokalditan ja ikusten da, horretzen jarrera, eta hor burumakur, falta bera ere ez dute nahi ondo atera. Eta jokalari baloia ikustenako bideo dalkizak gainean zaukan, eta gogoan dut larra, han jokatutako partiduan, azken minututan, taldea goitik bera etorri zela, Dinamo Karazo handiak izan zituela. Ea gaur berriz ere ikusten dugun ahulaldi fiziko hori, are eta gehiago, hamar gizonez ari direla kontutan hartuta. Normalean, Athleticek hobeto bukatu behar dute. Beraien eta erabili behar dute baloia, partizten biak izokatu, zuzen jokatu beharrean biskat erabili baloia, talde batera eta bestera, ba, eska zulo aurkitu arte. Zulo aurkitzen darean aurkiken jokatu. Zabatu bida, Athletic egin behar duen jokoa, eta zabal. Pase luzeak eta oso zailak. Pase luzeak eta nabarmentzen bakiago daudela. Motzean jokatu, piskat taldea erabili batera eta bestera, eta patinzen biak jokatu. Akarazek egindu alboko sakea. Larrazabalek bultzadatxoa eman dio Jomerik hiri, baina epaia ez da horretazo hartu. Carlos García eta Alkorta orain. Urzaiz, baloi bila, askotan jetxi da. Carlos García. Alkorta. Alkiza. Guerrero. Victor Alkizaren zaz. Zakin jaurtziala oso luzer diratu zer egina izan duen. Joseba Etxeberriak ezin izan du aukerarik izan, errenateko modurik ez, eta atezaileak hartu du baloi. Piska bat idea hori da,
baloia erabiliz, ba, jokaldiak lotu eta gero ordirak eta tan min egiten da berdiratu, hobeto ordiratu. Guerrero. Momentu garantizua da partidua. Atletikek eutsi egin behar du orain, badirudi azken aleginerako prez direla zibilitikoak eta indarrez justutxo direla. Eta badirudi Atletikek egingo duen aldaketa Javi Gonzalezena izango dela hemen dilazterren. Pentsat, Javi González izdei egin dio. Luis Fernández dagoen lekura etorri da, zerbait esan da berotzen jarraitu. Santi Ezkerro, aukera derra du, jauti! Erne eta oso zur ibili da horre. Zibiritziko atzelaria, makaratze, korner berri bat, oso keinu hona egin du azieran Ezkerro. Jokaldi hona berriro, Gerri ikusten da, baloia erabiliz, erditik zartu arren leku hartu dute, eta gero horra zera nire lan hona. Beraiek jokoan da, jokatzen dutzen egin baloia guiti izalima datorren kontra konfortzura. Arazoa da guiti datorren, guiti baloietan guiti egin. Abantaia izan du orain Guerrero kerdiratu eta gero guara matze. Ezkartek eta orain Homerik ikutu, baina oso ongi babestua du atzekaldea Luis Fernandezen Atletike. Larrazabal. Alcorta, Carlos García, Larrazabal, Urzai, Guerrerorekin egina izango jokaldia. Eta baloia bidali duena, altzuen moduan gira baitan. Gurutzu Luis Fernandez. Beraik gurutzen dute bitartean ez dago laka gazetik. Beraien aletik arazan lango ditzake beraik fokatzen dut bali nahi dago gazetik. Aletik ez dien da berriro esango du baina oso pazintu duzu dauka. Baina Larrazabalek dinamonez zelai erditikan egin du erdirak eta nintzen gehiago aporatu behar du. Imazte jaurti, Urtaizen gana joan da, Guerrero orain. Oso baloi intentzio zialitako baloia izan da orain Guerrerorena, baina atetania ongi zegoen. Ez du prestarik behar Atletike, ikitzuilik aurrera, King Nazterenta. Iru gizon kontrarazorako, Georgiarre. Nekatze, eta Homeniki bakarrik, ez da erreza izango bi gizonez, Atletikin min egitea hor goikalde horretan. Segulako, ba, hogeita zazpi minutu biti horrena, egite bakizaren hogeita zazpi minutu hauek. Ezin nobea dira, segulako lan egiten, baloia mosten, burua ipintzen zela erdi horretan. Eta jokaldi hartutu guztietan bera egon da. Garrantzitsua benetan, lehen partidu hasieran Pedro Mari Goikoetxeak Newcastleren aurkako partidua aipatu du eta gogoan dugu orduan ere azken nolako pasea eman zuen Bitorrek gauzak oker zirenean, igandari oker espana. Horrela da bai, iganda sartu zen gola. Bueno, ba, hor da Atletik gauzak bideratuak ditu eta momentuz markagailuaren alde eta erlojuaren alde ere bai, Zurigorria. Eta ziganda ipatu dugunez, esan behar da, gaur zamamezen dagoela partidu hau ikusten. Guko piotzean du Atletik taldea eta joan zen urtean hainbat izerdi bota eta gero jakina. Besta giroan nahi honek ere txapeldunen ligarako txartela nola borobiltzen den ikustea. Baina futbolean bukatu arte ezin da ezer ospatu. Kontu. Seriotasunez jarraitu behar du Atletik. Gutsua. Kartela ikusiko du Alkizak, bigarren zatiko hogeita zortzigarren minutu. Aurrengoan kalera bidaliko duela gainera esan dio paile. Nazioarteko hizkuntza horreta. Bai. Jortzilaba orain oso oso azarre. Bai. Kartel gorria merezi duela iruditu zaio. Bai, eske baloia jokatzeaz dihoa, beraren bila dihoa. Baina bueno, normalean ez da kartel gorririk azaltzen olako, aberakusten olako jokaldietan. Badaki Europa mailan baiet, baina momentuz, ba, bueno, ondo batera da bitu nortzen da hor, Dadibak are ingurura bidali du baloia, Txiki Txuilik hartu du orain, oso gizona arriskutsua da hau. La Cruz bere parean, baita Joseba Etxeberria bera ere aztera nio jetxi da, atzelariak laguntzera eta falta. Zaloak Zurigorrientzat, erazorako aukera bat gutxiago dute zibilitziko gizonek. Manol Etxeberriak motzean jarri du baloia jokoan Carlos Garziarentzat. Alkiza
Rafa Alcorta. Carlos García. Víctor Alquiza. Guerrero en Villa. Oan eginda baloia, ateko sakea. Behar bada ez du behar bezala bideratu Atletikek erazua. Okaldia bestaldean dago. Bestaldean dago zergatik, negaleko jokalari, zilei hartiko negaleko jokalaria bidali dute txartel gorriak izita. Komerik ez da iristen Larrazabal ingurura, ezkerra gozo ondo egiten du, markak eta zuzena egiten egitzaio, bere markatzaia eraman egiten du egal hortatikan eta Larrazabalentzako pasillo osoa dago. Nik uste gehiago behiratu behar dutela ezkerrean, zergatik posiblia horti dago. Txiki Txuili. Tobias Bili. Guerrero Gantera. Carlos Garziari. Azken ordu laurdenean zartu gara. Atletikek bat. Joseba Etxeberriaren gola bigaren zatiko zeigaren minutuan. Tbilisiko Dinamok utz. Kanporak eta fina, baina Atletikek kanpoan gol bat zartu zuen. Eta horri ezker. Zurigorriak. Aurrera jarraitzeko goduan ditugu orantxe bertan. Burzai, Alkiza. Ez du behar bezala kontrolatu eta Jelatzek aldendu egindu. Homeriki. Alkorta, Alkizak bidali du kanpora, alboko zake. Gorduzue Luis Fernandez. Urtsilaba jauna ere, ari da oiuka, baina ez da zutitzen, gutxitan zutitzen da behintzat. Eta azken minutuak, emozioz betetakoak izango dira, Larra. Bai, igual emozio gilegi ere, bai. Jokalari gartuko dira komarkailari begira, erlojari begira, eta aurrein beharren bizko bat azira egingo dute, eta ikusten dut erabaki beharko dute. Erabakitzea da, eta bito dut zelitza, duzik eta arezko gehiago sortuta, aukera gehiago ziste. Guerrero atzera, Imanol Etxeberrian. Denbora irabazteko agindu dio Luis Fernandezek atezainari. Eta baita egin ere. Geldi joko. Horain luze, beti bezera Urtaizen ingurura. Honek berea egin du, baina ez du laguntzari topatu. Baina horrez da nabarmen. Zegu nabarmenten jokalari bakeio egin dauden, ez dauden. Nabarmenten da, zelai erdian baloia hartuta jokatzen azten dira. Nogua nabarmenten da. Ezin dira bat iritsi batera eta bestera. Pazintzia, tirula badiz moritu dizkio batera eta bestera. Ez duan arrezko gira oso zutu posibu. Baina, bueno, beraiek zuzen jokatzen nahi dabe, bat ez ere zelai erdi hortatik baloia gora bota eta baloia bestaldean egon da hila aligitaren bora gehienean, eta Makarazek ez du bere leku, behar den lekutik atera, eta orain sakea Atletik entzun. Sake okerra, hori adierazi du epaileak, ikuste asko azerretuko direla orain georgiarrak. Larrazabalek sakea egin, eta orain golpea, ultzuaren zaz, zuzenean bera aurpegina joan baita baloia. Makarazek, Larrazabal, alboko sakea, Tbilisiko enta, orduzu erlojua. Amabi amairu minutu, partidua eta kanporak eta bukatzeko. Atletiken aldeko falta. Eta Kurtzilaua epailearen txalopa. Oso azerre dira georgiarrak bai. Epaia badaki, momentu guztietan zer egiten dira. Hori, zelatzen dira. Larrazabalek egingo du sakea, irudietan georgiaren entzenatzailea, oso oso azerre. Larrazabalek, aria hartzera, ezkerro. Urtaize gurutatu eta Zuzoño notik kanpora. Badia iru lau erremate Urtaizenak, Zuzoño notik kanpora, ez du bere eguna gaurko honetan Nafarrak. Eta normala, horren izte baloi ateratzea hor Zuzoñoren ondoan, gaine baloi honak, goleiteko aukerak. Normalean horietako ez balbaizik eta gehiago barrura joaten dira. Iru behintzat apuntatuta ditut. Bai, bai, bai. Zuzoño notik gutxi gaitik kanpora joan dako. Bai, hor goian zartzen dira baloi guztiak gehiago laukera. Talde hau, Dinamo talde oso talde
polita da, polita da, berak izaten duena, ez ondo jokatzen du, teknika honeko jokalaria dira, baina ez da talde sendo, ez da talde indartu bat. Arrisku gehiegi bere ate aurrean, baloi gurutzatu horietan, eta holako gauzatarako oso oso politak teknika honeko dira dako, baina indartuzia da. Bidabak aldendu, Etxeberriak orberez tangoa luzatu eta txaloak zurigorrientzat, den-dena ematen ari direlako Luis Fernandezen gizona. Javi González idei egiten ari zaio entrenatzailea. Azken hamar minututan aukeratxoa izango du Javi Gonzálezek, bien bitartean eta Jorge ere bai. Erazuari begira. Gazte aurrera begira, ezin dute hortik pasa georgiarrek, ez da hori txarra zurigorrientzat. Ezkerro. Gutxuak egindako zarrerak gainditu egindu, eta jokua lazaitu orain imazenta. Alkita. Julen Guerrero. Urzaiz. Ezta iritsi ukabilez atezaina. Eta alboko zakea izango da. Pixka bat kolpearen ondorioz kirikolo Urzaiz. Orduzte jokaldia berriro. Konfiatu inda, bera. Ezkeneko posua. Indar gehiago genjon behartzen baloiaren bila, pixka bat azkarra hor, konfiatu inda baloia ikutuko posibilia zuelako, eta zaina etorrizta dira gainera. Bat eta huts, Atletik nagusi, kanporak eta bideratuta dute, asko sufritu eta gero, lan asko egin eta gero, Luis Fernandezen gizonek, eta hu borobildu egin behar dute orain. Larrazabal. Urzaiz, Imaz, ez du ondo asmatu, zuzenean kanpora joan da bere errematea. Definita, beste aukera bat Andoni Imazek errematea egiteko. Horrek esan nahi du, taldea ondo ipintzen dela alboko sako egitara. Bigarrengo baloiak hor genditu dira baloiak dena perea dira. Eta horrek lana asko egin dago, estrategiako lana ondo, ondo prestatuta dago partidua. Parte jente joan partiduari, atea hurrean gehiago asmatzea. Nik uste dut hori faltatzen zarela. Javi González ere gertatzeko prez dago, eta Joseba Etxeberria kenduko du Luis Fernandezek. Txaloak egin eta berri zurigorrientzat. Jendeak orain erlojuari ematen dio bultzadatxoa, behin eta berri. Ezkerro, ez dira dos jarri orain Ezkerro eta Urzaiz. Falta egin gabe, notatu behar du. Larrazabal, joan eginda baloia eta orain egingo dute aldaketa. Joseba Etxeberri irtengo da, eta bere ordez, Javi González hartuko da zelaira. San Mamés zutik. Oso nekatuta. Bueno, eta presa hundiri gabe. Baina, hori normala da. Irabaz egin behar da denbora. Baina, hori normala da. Nebera gola egindu, eta hola atera behar da, ez nekatuta. Entzenatzailearen bezarka da, eta zaletuen txaloa Joseba Etxeberriaren. Igarren zatiko zeigarren minutuan zartu du Atletiken gola. Alkiza. Ezkerro. Alkiza. Eta Larrazaba. Javi Gonzálezen ingurura joan da baloi hori. Eta falta dira zidu epaileak, eta orain abisu emango dio Javi Gonzálezi protestatzea gaitik. Ezen falta eta ezen izterra. Kursi Laba jauna bere honetik atera eta zuen pantaileta. Obia Suili, Guerrero, eta Ezkerro. Makaratze, Guerrero tezbideratu du, lurrean min hartuta, Walter Gutsua. Jorge Pérez irtetzeko prest. Garen aldaketa izango da hau Atletik taldean bera. Makaratze. Igaba. Makaratze. Bere aurrean Ezkerro. Badoa Zanti Ezkerro, oraindik abiadura puntu hori ere badu. Bikizon gainditu, bai horixe, txaloak berarentza.
ezin izan du nahi bezala erdiratu Javi González, imaz behin eta berriz area ertzean orerne baloi bila eta kontraera zoan orain Georgiarra Kinatze behar bada partiduko gizonik onena zibilizikoen artean zelantzarik gabe, zelai aldi horretan eta taldeari indarra maten bera da besteak zelantzaskorekin eta aurre baino gehiago atzea egiten Homenik iren bila, hau bakarrik dago baloi orain Kinatzeren za ezin diote utzi jaurtitzen ularrez aldendu dute zurigorrien kontraera zoan Santi Ezkerro agian nekatuta izango da aurreko jokaldia duela gutxi izan baitu hortxe berta Guerrero kontrola falta ezen zaio kontrolon bat egitea falta ezen zaio Javi González badu aukera Atletik ekikutzeko joateko erdiratzeko partidua benetan azkenetan dago oso nekatuta daude Georgiarrak bigarren zatia ia oso osorik amar gizonez egin dute eta hori antzematen da eta Pedro Mari Goikoetxea bi aldaketa egingo ditu orain azkenengo biak Luis Fernandez bai Jorge Pérez eta Jose Mari baterako dira zelaira laizter esango dizuegu zeintzuren ordez kenduko duenetariko bat Ismael Urtzaiz izango da Jorge Pérez Ismael Urtzaizen ordez eta Jose Mari ba orain dik laugarren epailiari ez dio txato nuñezek agindu eman aldaketa eskatzen ari da oraintxe Luis Fernandez baloia kanpoan da eta bai, bada aldaketa Ismael Urtzaiz irtengo da txaloa geraren za egundoko partidua egindu Nafarrak nahiz eta golik ez hartu eta San Mameseko jarraitzaileek ikusi dute hori eta orain txaloz eskertu nahi dute bai, taldea bizka bat zalantzak sortu ditunean azte galde hortan ezela erdi horretan berak lan nuna egin du goian arestu asko sortu gauzak oso ondo egititu eta nintzen dut aurre den moraldea ala mogutka indagero segurako partida eta horrein Jose Mari Pitxor Alkizaren ordez segunduak irabazi nahi ditu Luis Fernandez España agurtzera joan da Alkiza eta egundo kotxalo zaparra da Alkizaren jendeak ebadaki galetuak ebadaki zenek erabaki duen gorko partidua eta merezita nintzen dut partiduko jokalari erikonena balantari gabe eta erabaki gorrena bitu erabaki zen hori ze galetuak ebadaki baita Luis Fernandezek ere arte nolako gutxu eman dio bueno partidua ez da bukatu jaun andreok arreta osoz jarraitu behar du Atletikek bukaren arte berrogeita bigarren minutuan hiru aldaketak egin ditu Fernandezek orain Atletikek eutxi egin behar dio emaitzari Ima La Cruz Carlos García Jose Mari Imanol Etxeberria Alcorta Larraza Valenza hau da jokoa Jorge Pérez besteak ez bali maidera atortzen horre erabili behar da baloia jokantu, lasai, egon Larraza bat aztera joateko agindu dio epaileak presiorik espadago Atletikek ez du presari besteak berezela irerdi horretan bali maude ba bueno, baloia erabili eta partidu ala bukatzen aurre buruak Ima Jose Mari Carlos García Larraza Valenza Alkortari Gotxa gabe orain Atletik denbora galdu nahiak partiduaren kontrola mantendu nahi dute alizan ezkero bukera arte eta horra agian txartela parkatu dira Julen Guerrero hori epaileak ikere hori pentsatzen dut bai eta horan dezen zorionak Alkizari berrogeita laugarren minutuan orain txezartuko gara Atletik bat Dibilitiko Dinamo huts hori da markagailuak adirazten duena hori da urrezko gola benetan barregarria da Luis Fernandez de Colantxe laugarren epailari esan dakoa txartela gutxuaren zazi emitartea aurrera Pedro Mari minutu bat bakarrik luzatzeko eskatu dio mesedez horrelako zea da Luis Fernandez txakurtza harra badakitzerekin behar duen
Butxuaren zate txartela. Partidua ia ia bukatuta dago, baina konzentrazioa mantendu behar dute Zurigorri. Jorge Pérez. Arrazabalek Jose Mariri. Desbideratu duena txikitzuile izan da. Oso atzean sartuta dira georgiarrak. Ez dauka arriskatu behar dira lehi, baloia erabili, bali maateratzen, bola bokatu behar partidua. Berrogeita bosgarren minutua burutu da, eta ez dio kasurik egin laugarren epaileak Luis Fernandezi. Hiru minutuz luzatuko du, bigarren zatia. Propinatxo bat georgiarren zat, behar bada Puztilabaren azterreak ere minuturen bat eman dio orain. Baina hemen garri lehenengo zatean bi minutu luzatu ditu ezer gertatu gabe. Katel gorri bat, aldaketak eta bar ikusitak edo hiru minutu, bueno, eta. Ere Mazebila ezkerro eta baloia kanpora. Jokalari guztiak oso nekatuta daude, Athletic bat gehiago du zelaian, eta georgiarrak potxe eginda, ia ia amore eman da. Bai, Athletic bakoitzak bere lekuan egotean nahikoa du partido horra ateratzeko. Baloia duenean, oparitu baloia, baloia erabili, atze gota horre, atze gota, atze zaino badak, ugain beste atean inbitzen dula baloia, nien izan dut hori da, la inbehar dutena, ez hori bezala baloia galdu eta hor. Baloia hartu eta beste bat, zinatze, hau da arriskutsuena, falta egin di orain Andoni Imazek, bere falta, aldez aurretik, zinatze berak eginiko falta adierazi du epaileak, eta Kurtzilabak, barre egiten du, eta txaloak eskaini dizkio Espainiari, negarrez egitea etik, uste dut. Arletu ikenuka ere ikusi dut une batez orain georgiaren entenatzailea. Enta jabatago. Futbolzaleak ez diotela ulertuko berak zer dioen, eta alderantziz ere. Atzera Carlos Garziak, Imanol Etxeberriaren zan. Oso luze jokatu du Imanol Etxeberriak, orain Urzaiz ez dago, Javi González enbila joan da. Gutsuak eginiko zarrera. Txartela. Txartela eta hor joan dako segunduak ez dira txarrak Athletic ez. Kobiasuili entzatzen. Kobiasuili izan. Aurrez gutsuak ikusi du beste txartela, gorri alitzateke hau Kobiasuili entzatzen. Txartelez ederki hornituta joango dira georgiarrak etxera. Partido ya amaituko da, ya berroetan zazki minutu pasatze dira eta ya jokaldi honetan amaitu beharko lukeri uste beste jokaldi bat duztiko dula, baina Athletic gauzak ondo minizkio ez dauka olaka gazi, eta merezita bezitzen. Guerrero kerbiratu du eta baloia makaratzek bidali du areaz kanpo. Ignace, hau da kenentxuari den bakarra gora begira, indarrere badu oraindik, baina ez zinean. Badu gogoa, baina ezin dute georgiarrek. Ikusi erlojua, laro gehita, amairu garren minutua. Burutu da, eta bukatu da partidua. Zesta Zandamese. Athleticek, txapeldunen ligako, final zortzirenetako ligaska jokatuko du. Bat eta huz, lana undia egindute Zurigorriek. Izugarrizko Zesta Zandamesen. Garaipen haundia Athleticek lortu duen. Luis Fernández, hemen daukagu eta gari ingo dizkigu galderak. Bueno, Luis, enhorabuena, has sufrido y has sudado más que los futbolistas. Hemos sufrido porque ha sido un buen equipo. A los que dicen que esto estaba chupado, que estaba fácil. En el fútbol no hay nada fácil. Hay que dar la enhorabuena a este equipo del Dinamo, que ha estado muy bien. Ha jugado como tenía que jugar. Pero bueno, el fútbol ha querido que en el partido de vida tenemos que haber pasado y ya está. Y estamos contentos de entrar a la Liga de Campeones. Han tenido una oportunidad un poco más en el gol. Y ya está. Lo importante para nosotros es que estemos en la Liga de Campeones. El Athletic ha creado muchísimas oportunidades, pero nos ha faltado definir en los últimos metros, tal vez por la presión, ¿no? Sí, normal, porque estábamos un poco nerviosos, estábamos un poco con tensión, pero esto es lo más importante, que hemos conseguido llegar y esto es lo más importante. Ahora, mañana esperar el sorteo, ¿no? Ahí iré yo. Ese sorteo, porque vamos a intentar que sea un buen sorteo para nosotros. Vale, muchísimas gracias, enhorabuena, Luis. Bueno, va, hortxe da. Ia festeren batarrapatzeko modita ukadan. Ia festeren batarrapatzeko modita ukadan. Denbora guztia dugu Pedro Mari. Jorge Pérez emendago. Kamiseta bat aldatzen. Euskeraz ez dela usartzen esaten ari zait.
kamiseta bintzat, Kobayashiulirena izan da, zernaitik, beste inorrezin izan duzulako harrapatu, ala jokalari hori gustatzen zaizulako. Bai, oso asko gustatzen zaidalako, hori da garrantzitsuena. Bueno, minutu batzu jokatzeko modua izan duzu, baina zelaian egon zarenean, baino kanpoan egon zarenean ikuste gehiago sufrituko zenuela. Bai, asko sufritu dugu hor baldan, eta bueno, baina hori asko sufritu dugu, baina garrantzitsua da garaipen hau eta alai egoteko da. Bueno, eura jokalari bat gutxiagorekin gelditzea oso garrantzitsua izan da zuentzat. Bai, oso garrantzitsua da, baina haiek sartu dira denok atezainien ondoan eta oso zaila izan da, oez. Gola lortzen, baina, bueno, azkenean lortu dugu eta hori da, egunik alaiena da aletiren zat. Talde polita eta teknikoki oso ona, Ingelesiko Dinamo. Bai, talde ona da, jokalariak individualki oso onak dira, baina, bueno, nik uste dut atleti haiek baino indartsuagoa garela eta hori pues nabaritu da azkenean. Mila esker ba eta zorionak. Bueno, ba, hortxe da, aldetik elortutako garaipena, orain ikane gauza asko eskaini nahi dizkizuegu, programa berezi bat antolatu dugu, orain partidu ostean, ba, jokaldirik onenak eta ikusietak ero, protagonistekin egindako elkarrizketak, prentxaurrekoak, txapeldunen ligari buruzko txosten eta dendena prez dugu, beraz, izango duzu aukera, ondorengo ordu betean hori ikusteko, lazaitu ederra hartu du baita ere, Arrate presidente jaunak, Zalmamekisteko zaletuak poliki badoaz, eta kanpokaldeko irudiak orain izango dira politak, festa izango da Bilbo inguruan, orduzue, Zalmameteko kanpokaldea, zaletuak poliki bajoateko asmotan, festa izango da zalantzarik gabe Bilbon, festa urtea da, mendeurrenaren urtea, ongi boro bildutakoa gaurko garaipenaren bidez lana. Bai, gauzako ondo egin dituzte, ni gusten dute emaitza mota gelditu dala azkenean, gaina bi partioak ikusita gero, ni guste Athletic hobea izan dela. Han ordu erdi baten Dinamo Athletic baino hobea izan zen, baina bi partioak kontuan hartu ezko, gehiegi sufritu dula usten denik Athleticek, ez? Golak falta izan zizkio, gaur aukereak izan zizkio golak egiteko, eta berak entrenatzen izan duena, ez? Tensio ondia, presio asko, eta golak egiteko, ba, lasintasun gehiago behar. Eta goleko jokaldia dala usten dut hori, hortik errotzitak. Baloi hartu, hasieran ihes egin, Kobayashiuliri iskin egin eta ikusi, nondik zetorren Joseba Etxeberria, sakonean pasea eta baloia barrura. Gol erabaki horra, Joseba Etxeberria estatutakoa, eta hor da berriz, Alkizak antolatutako jokaldi. Oso hona. Festa Bilbon, horren berri izango dugu, iragarkietara joa urretik behar bada Bilboko kaleetan, batipat ezaguna den licentziado poza kale horretan dugun giroa ere izango dugu ikusgai, behin eta berriz ari zarete pantailetan ikusten gaurko partidua erabaki duen jokaldia. Joseba Etxeberriak ederki burututakoa. Athleticek bat eta uz gainditu du Tbilisiko Dinamo, kanporak eta pina amaitu da, baina kanpoan Athleticek sartutako golak, Imazek, Tbilisiko partidu gogor hartan eta bigarren zatiaren hasieran sartutako golaren balio bikoitzak erabaki du norgehiagoka. Zaletuen festa ikusiko dugu, zaletuak eta jokalariak bat eginik izan ditugu gaur San Mamesen. Festa handia orain Zosketan ikusi beharko da, datorren denboraldian bi euskal talde izango ditugu Europan. Errealak aste artez UEFA txapelketak jokatzeko aukera izango du, Athleticek aste azkenetan txapeldunen liga, eta hor duzue Bilbon orain San Mameseko kanpokaldean den jende multzoa. San Mames ia beterik izan baitugu gaurko partidu honetan, festa handia orain, eta aste nagusiari behar bezalako amaiera eman dio Athleticek. Ea licentziado pozako irudiak baditugun ikusgai, bestelakero izango dugu aruntza joateko aukera, eta momentuz amaitutzat eman dugu gure emanaldi hau. Hortz eta baina helburua lortutuko zen momenten.